Hipermartxak hainbat onura ditu osasunean. Bai osasuna duten pertsonetan, bai gaixotasunen bat dutenetan. Munduko osasun erakundetik, astean bitan 150 eta 300 minutu artean ariketa aerobikoa egitea gomendatzen da. Baina, biztanleriaren eren batek ez du gomendio hau betetzen. Hipermartxa tresna baliotsu bat izan daiteke, gutxieneko hauetara iristeko. Eta duen implementazio errazarengatik, hainbat udalek, gobernuek eta baita elkartek ere sustatu dezakete hipermartxaren praktika osasunaren promoziorako tresna egoki bat baita. Hipermartxa bastoiekin ibiltzea da. Hortaz, gure ibiltzeko manera naturala erabili behar dugu. Hipermartxan, ahalik eta onura gehien lortzeko, ahalik eta manera naturalenean. Kontutan hartu behar da gutako bakoitza nola ibiltzen den. Hipermartxaren 3 pilareak jarrera aktiboa, ibiltzeko modu aktiboa eta bastoien erabilpen aktiboa dira. Jarrera aktibo bat izan behar dugu, ariketa egiterakoan. Postura inaktiboan banago, besoak erorita daude. Nire erdiko zonaldeak ezin du ongi lan egin. Abdomeneko muskuluak ez dute bere funtzioa betetzen. Orduan, postura aktibo, zuzen batean eta aurrera begira jartzen naizenean, erdiko zonaldea hobe aktibatu dezaket, indarrak hobe kudeatzen laguntzeko. Honek, mugimendu naturalagoak lortzen lagunduko digu, eta baita optimoagoak izanen dira jarduera fisikonetatik lortu ditzakegun onurak. Pisua, oin guztian eduki behar dugu. Honek gorputza goran zeramaten laguntzen digu. Lurrarekiko dugun kontaktua erabiliko dugu autoelenguazioa bilatzeko, ahasi eta begirada aurrerantz. Garrantzitsua da modu aktiboan ibiltzea. Berriz ere, erdiko zonaldeko indarrak hobe kudeatzeko eta hobe ibiltzen laguntzeko. Jarrera aktiboa baldin badaukat, eta nire ibiltzeko manera ere aktiboa bada, nire sorbaldak hobe kokatuta egonen dira eta mugimendu hobe sortuko da. Eta horrela, onura hobeak bilatuko ditugu hipermartxarekin. Bastoien erabilpena optimizatzeko, era aktiboan erabili behar ditugu. Hortaz, pixkat gehiago bulkatzen badugu, sentituz mugimendu hori, berriz ere bilatzen ari garen onura horiek lortuko ditugu hipermartxarekin. Hipermartxaren teknika ikasteko, inguaren 10 pausuen metodologia jarraituko dugu. Horretarako, garrantzitsua da ordena jarraitzea, eta zuek bakarrik lortuko duzue zuen mugimendua eraikitzen. Hipermartxa egiten hasi baino lehen egokia da beroketa egitea. Goazen beroketarekin. Horkatillak. Biratu alde batera. Bestera. Hankaz aldatuko dugu, puntak gora bera. Birak alde batera. Eta beste aldera. Bale, belaunak. Eta aldakaren flexioa. Berdina beste hankarekin. Bale, berdina egingo dugu, baina atzera. Belauna tolestuz atzera.
Eta goazen bizkarra luzatzera berriro ere. Luzatu, atzera eta biribildu gora egin. Luze. Eta gora. Pausu bat eman. Bale, atzera. Eta saiatu belauna pixkat jaisten. Bale. Goi atalera pasako gara. Hartu makillak eta mendi gora. Luzatu besoak. Makilla goian utzi, alde batera, flexioa eta beste aldera. Vale. Ukondoak berotuko ditugu. Baita eskumuturrak ere. Vale. Sorbaldak berotzeko. Kaiak egingo bagenu bezala, mugitu bastoiak. Aurrera eta atzera. Modu honetan ere enborra mugitzen dugu. Vale. Eta goazen lepoarekin, birak alde batera. Eta birak beste aldera. Eta horrela, amaitutzat emango genuke beroketa. Modu ezberdinak daude bastoien altuera bilatzeko. Guretzat, garrantzitsuena izanen da goi atala besoak eta behe atala hankak kontutan hartuko duena. Beti ere, bastoien erabilipen optimoa bilatuz. Horretarako, finkatu bastoi batzuk aurrean, eta zure ukondoak 80 gradutan gelditzea, edo eskuak ukondo baino pixka bat baxuago gelditzea. Hartu heldulekua, dragonera dagoen tokia, eta jarrera zuzenarekin, hau da, ibiliko garen jarreratik, finkatu altuera. Hipermartxa egin eta gero egokia litzateke luzaketa batzuk egitea. Landutako giharrak hasierako posiziora bueltatzeko. Bikiak, eskuin taloia jarri lurrean eta bizkarra ahalik eta luzen mantenduz, jaitsi. Bigarren luzaketa, iskiotibialak, hanken atzeko partea luzatzeko. Gluteoak luzatzeko, hanka gurutzatuko dugu eta aldaka bera jaitsi. Ezin badugu hau egin, aurretik gurutzatuko dugu eta hori da. Eta jaitsiko gara. Quadricepsa. Hanka hartu eta taloia saiatu ipurdirantzera ematen. Makillak erabiliko ditugu, estabilitatea edo oreka
mantentzen laguntzeko. Eta soasa luzatzeko. Goazen egitera beste luzaketa hau. Botak hankatzera, hori da. Saiatu bioinak aurrera begiratzea. Bai. Eta eskuin edo aldaka pixka bat aurrera eraman, gehiago sentitzeko luzaketa. Berdina egingo genuen beste aldearekin. Bale. Tricepsa luzatuko dugu orain. Hartu makilak atzeko partetik eta tiratu beko besoarekin goikoa, goiko partea. Hemen somatu behar duzu luzaketa. Berdina egingo genuen bestearekin. Bale, hori da. Aurreko parte guztia luzatzeko, hartu makilak atzeko partean, bota besoak atzera, eta burua uzten dizun arte, joan atzeraka botatzen, aurreko enkadenamendu guztia luzatzeko. Beste luzaketa bat, atzeko partea bizkarra luzatzeko, bereiztu hemen eskapulak. Bale, eskua goian jarri eta luzatu atzerantz. Bale. Beste luzaketa bat, alboko flexioa, mantendu hor. Eta beste aldera. Sorbaldak ez eraman, goraka.